Nik ez dauka zinemara joateko gogorik. Oso nekatuta nago. Gau osoa ikasten eman dut. Ez jarri aitzakiari, joan behar dugu. Azken bidaiaria jarriko dute. Eta ziur egon berehala kenduko dutela. Baina ni oso nekatuta nago, lo hartuko dut. Ez kezkatu horregatik, gu bion artean eseriko zara. Eta lokartzen ari zarela ohartzen bagara, atximurka egingo dizugu. Ideia bikaina, Inigo. Ados, baina zuetakoren bat lokartzen bada, nik egingo diot atximurka. Erdian egongo naiz, beraz. Hau beldurra. Beno, ideia horbea bururatu zaitu orantxe bertan. Nik ez dizuet atximurkarik egingo. Aretoan utziko zaituzte zurrunga batean. Ea garbitzaileek gazten ditxo bat ematen dizueten. Venga, uxoa. Kaixo. Kontatu txistea niri ere. Nik ere barre egin nahi dut eta. Zinemara joatea pentsatu dugu. Bai, nik ere bai. Zergatik ez goaz. Erabakita dago. Ez gaitzazu zorabiatu zure kontuekin. Baina... Julen, kitxo. Unaxena ikustera goaz. Eta zu, Julen? Julen! Basatoz ala etzatoz gurekin. Ah, bai, bai. Aurrera, ba. Guazen.